7:30 eta arratsaldeko 6:30 bitartean. Hala ere, gogoratu informazio gehiago bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Bizkaia aldean kontrolpean da eren egun Balmasedan piztu zen sutea. Bizkaiko Aldundiko mendi zerbitzuek adierazi dutenez. Haizea eta lur lehorraren ondorio zabaldu da sua, suhiltzaileen eta basozainen artean 100 lagun inguru aritu dira gau osoan. Aldundiko mendi zerbitzuen arabera, Bizkaian behintzat sua ez da gehiago edatuko. Dagoeneko 500 hektareatik gora kiskali ditu suteak lehen kalkuluen arabera. Goizaldean zakar jarraitu du haizeak eta sua eragindako mugen barnean mantendu da. Arabako mugatik gertu dagoen baso batean piztu zen sua Arbalitzan. Suak 3 baserrik kiskali ditu eta gutxienez 12 familia etxetik atera behar izan dituzte. Balmasedako kiroldegia prestatu dute lagun horiek hartatzeko. Familia guztiak itzuli ahal izan dira haien etxebizitzetara, bat izan ezik. Gainera, Burgosko probintziara ere iritsi zen sua. Horrez gain, Bizkaiarekin mugakide diren Bortedo eta Antuñano herrietako biztanleak ere ebakuatu egin dituzte. Eusko Jaurlaritzak asteartera arte luzatu du abisu horia baso sute arriskuagatik. Era berean, astearteko 12ak eta 6ak bitarte indarrean sartuko da abisu horia haizeguneetan izango den haize bortitzagatik. Gabon, laster helduko diogu bueltan gaiari, izan ere, lehenago bada beste lerrobururik aipatzeko. Ipar Euskal Herrira begira 3 egunez, Marieniako laborantza lurrak okupatu dituzte eremu horretan, aurrera eraman nahi den eraikuntza proiektua salatzeko. Gainera, larunbat goizean manifestazio jendetsua egin zuten Kanbon laborantza lurrak ez unki lelopean. Manifestazioaren amaieran, Lurzaindia elkarteko Marise Kaltzeno bozeramaileak nabarmendu zuen kalitate handiko lur horiek babestu beharra dagoela entzun. Gure helburu nagusia da hazten gaituen 10 lugaren zaintzea eta etxaldeen mantentzea lugalde untan. Marieniako lur biziki onak dira laborantzarako eta behin artifizializatu ondoan betiko galduak izanen dira. Eta ez dira gehiago azkurri emaile izanen. Bestalde, Arabako mahastiak sormarkarekin ardoa merkaturatzea nahi duten upategiak behin-behineko baimena dute. Honek esan nahi du Hego Euskal Herrian eta Espainian soilik saldu dezaketela. Euren ardoa muga horietatik kanpo saltzeko Europak onartu behar duen baimen ofizialaren zain daude. Upategiak artean AFAK eta fundazioak aztertu dituzte baldintzagiriak eta baieztatu dute Europako araudiarekin bat datozela. Inés Baigorri, Abra elkarteko zuzendaria. Teniendo en cuenta que el envío del expediente a Bruselas se retrasó muchísimo por parte del Ministerio, ¿no? Más de los meses previstos, casi 9 meses. Bueno, esto lo que hizo fue ralentizar el proceso de solicitud del permiso nacional transitorio que fue hecho pues, el 7 de julio. Agosto, periodo vacacional, estaba un poco previsto que este año fuese muy complicado. Bestalde merkatariak krisian dira, salmentek bera egin dute kostuek aldiz gora eta kontsumitzaileek erosteko ahalmena galdu dute, baina hori eta sektorean dagoen arrakala digitala kontuan hartu gabe, kostu gehiagotara behartuko ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak Ticketbuy sistemaren bidez. Hala salatu du igande honetan Donostiako kaleetan dendartean elkarteak Ticketbuy horrela ez leloarekin. Eguerdian Foru Aldunditik abiatu zen manifestazioan. Hilabeteak daramate ogasun sailarekin harremanetan sektorearen ikuspegia azaltzeko eta ez daudela sistema esartzeko moduarekin ados esateko. Diotenez, trantsizioa behar bezala egiteko bitartekorik jarri gabe ezarriko du Ticketbuy Aldundiak. Sistema honek denbora, segurtasuna eta datuak kenduko dizkie merkatariei eta software hornitzaileekiko erabateko mendekotasuna sortu horrek esan nahi duen guztiarekin. Azken orduko aldaketarik gertatzen ez bada, derrigorrezkoa izango da sistema datorren azaroaren 1 aurrera.
Ostera, finantza adituak hala nola pentsioen BBVA Institutua, Espainiako Bankuko zuzendaria eta komunikabide ezberdinetako ekonomia atalak, pentsioen errebalorizazioa inflazioarekin lotzeagatik protesta egin dute. COE patronalak ere ez du soldata loturarik nahi benetako KPIarekin eta horrela pentsioak eta gazteen baldintza eskasak kontrajartzen dituzte liskar bila. Inflazioak soldatekin, pentsioekin eta etekinekin zerikusirik ez balu bezala, sumindu egiten dira 8,5% igoerarekin, baina faktura elektrikoaren 200 baino gehiagoko igoera defendatzen eta justifikatzen dute. Bada pentsioen eta KPIaren arteko harremana izpide, Ana Mezo pentsiodunen mugimenduko kidea izan dugu gaur gurean gonbidatu nagusi gisa, izan ere, erakunde pribatu eta publiko askok pentsiodunei eskatu diete erosteko ahalmenaren zati bat galtzea onartzeko. Entzun jarraian nola iritzi dion horri Mezok. Mugimendutik ez gaude bat ere konforme esaten dan horrekin, ezta? Eta gu jarrituko dugu KPI errealaren araberako igoera eskatzen. Eskatzez, erosalmena asko galdu da, eta, esate batarako 1.200 euroko pentsioa duen pertsona batek 2000 igezko urtean, 21 batean, galdu zuen 5 euro ingeru, ezta? 2022an urtengo urtean ikusiko dugu zelan aplikatzen diran gauzak eta eta ikusiko dugu azaroan zer gertatzen den. Adinekoak izpide, COVID-19aren izurriak hilgarritasun tasa altua utzi zuen Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zahar etxeetan kutsatutako 5 adinekotatik bat zendu zen. Gaitzaren ondorioz, bada kutsatze eta heriotza horien inguruko datuak bildu ditu Eusko Jaurlaritzak txosten batean eta hilgarritasun tasaren eta zentroetako langile kopuruaren arteko lotura berretsi gurean. Aintzan Orbegozoela sindikatuko Gipuzkoako zahar etxeetako arduradunari galdetu diogu gaiaz eta besteak beste momentuz autokritikarik egin ez dela salatu. Gipuzkoako diputazioak egin zuen txosten batean ere, 2020ko abenduan egin zuen txosten batean, han adituek argi esaten zuten erlazioa ratioena eta kalitatearena hain zela erlazio handia, berrikusi egin behar zela, hau da, ratioak gehitu behar zirela esaten. Baina ikusten duguna da, txosten hauek pasa egiten direla, eta autokritikarik ez dela egon, ze autokritika egiteak zaintza sistema eredua bera kuestionatzea ekarriko luke, eta arduradun politikoek hori da zuzen nahi ez dutena. Egungo zaintza sistemaren inongo kuestionamendurik egitea. Hezkuntza legearen zirriborroari dagokionez, kezkatuta eta etxita dagoela adierazi zuen larunbatean Hezkuntza Plazara taldeak Bilbon egindako agerraldi batean, izan ere ez zuten espero akordioaren oinarrizko atal batzuk aldatzea, era berean hezkuntza burujabetza aldarrikatu dute eta bide horretatik positibotzat jo dute Eusko Legebiltzarrean adostasun politiko zabalarekin apirilean itxitako hezkuntza akordioa. Badira hainbat elementu positibotzat hartu daitezkenak. DBH amaitzerako ikasleek lortu beharreko euskara maila B2an zehaztea, edota ikastetxeetako hizkuntza proiektuei ematen zaien tratamendua. Baina ez dago zehaztapenik eta batez ere, helburua betetzeko ez bide, ez baliabiderik ez da aipatzen. Horrez gain, lege zirriborroak atal honetan ingurune soziolinguistikoak aintzat hartuko direla azpimarratzen du. Baina akordioa jasotzen zuen gutxiago duenari gehiago emanez filosofia desagertu egiten da. Eta kiroletan hasi da munduko euskal pilota txapelketa Biarritzen. 5 kontinentetako 36 selekzio lehiatuko dira, 19 modalitatetan, baina euskal selekzioa ez da ariko ez denez ofiziala, ezin du parte hartu nazioarteko Euskal Pilota Federazioak antolatutako txapelketa ofizialetan. Beraz, euskal pilotariek Espainiako, Frantziako edo atzerriko beste selekzioren batekin jokatzea dute nazioarteko txapelketa ofizialetan aritzeko modu bakarra. Guztira, 91 euskal pilotari ariko dira Biarritzen, Espainiarekin, Frantziarekin, Aeberekin, Txilerekin eta Kanadarekin. Hori salatu dute igandean Agilera Jaialai pilotalekuaren aurrean, munduko txapelketaren irekiera ekitaldiaren aurretik. Aldarrikatzen dena da, azken batean norbere selekzioarekin jokatu ahal izatea, azken batean, gurea den kirol honetan bintzat.
eta gurea den herriaren izenean mintzat liatu ahal izatea, eta gaur egun ez dago tamalea esalako aukerarik, eta hori da berez aldarrikapen nagusia hori da. Lerruburuak horrela, heldu diezaiogun egunak utzi digun argazkiari. Bizkai aldean, kontrolpean da eren egun Balmasedan piztu zen sutea. Bizkaiko Aldundiko mendi zerbitzuek adierazi dutenez. Haizea eta lur lehorraren ondorioz zabaldu da sua. Egun suhiltzaile eta basozain inguru gau osoan aritu dira lanean eta sua kontrolatu dute. Goizaldean, zakarantzera zirauen haizeak, baina ez atzo bezain bestea. Aiara de Urreta lankidea hurbildu da eremura. Balmasedako sutearen egoera kontrolatuta dago. Larunbatean piztutako sua kontrolatzea lortu dute, bart gauean lanean egon diren 100 bat suhiltzaile. Hala ere, momentu honetan oraindik lanean jarraitzen dute 50 bat suhiltzailek, eta horren adierazle da hidrohegazkinak ikusi ditugula hemen kontrolgunetik. Pero bueno, somos optimistas porque, bueno, como decía, el incendio está controlado, está bien perimetrado y vamos a confiar en el trabajo de los bomberos y las bomberas. Momentu honetan, perimetroa kontrolpean dago eta ez da gehiago edatuko, ez da gehiago sutea zabalduko. Baliteke oraindik ere haizearen eraginez, oraindik hemen haizea egon badagoelako, ez atzo beste, baina badago haizea. Baliteke barruan, perimetro horren barruan, haizeak oraindik han eta hemen zerbait biztea, baina hori kontrolpean dago baita ere. Ez dago arriskurik beraz sutea edatzeko, ez da gehiago zabalduko. Hori Bizkai aldean. Badirudi Burgos aldean oraindik ere bizirik dagoela sutea, eta badira Bizkaiko baliabideak bertan laguntza ematen, badira baliabide materialak eta baliabide personalak ere. Balmasedako sutea kontrolpean egon arren suhiltzaileek etengabeko jardunean daude garrak amatatzeko. Aiara. Balmasedako sutea kontrolpean egon arren oraindik ez daude itzalita. Eta horren adibide da hemen atzean Herrera inguruan ikusten duzuen sua. Horrela Bilboko suhiltzaileek eta Bizkaiko suhiltzaileek kirurgikoki garrak amatatzen dituzte. Hemen aurrean euren jarduna. Eta esan bezala, Burgosko probintziara ere iritsi da sutea. Burgos aldean sua itzaltzeko lanean jarraitzen dute. Sua ez baitago guztiz kontrolatuta, helikopteroak etenik gabe ari dira lanean, urtegian zakuak urez betez. Bortedoko alkateak adierazi du, haizearen norabidea guztiz aldakorra izan dela, eta naiz eta hasieran salbatu alzirela pentsatu ez dela ala izan. Nos separa la carretera que une Balmaseda-Arceniega, es la frontera. Y ahí empezó el fuego, más abajo en Balmaseda, y justo pues al empezar la carretera de Vitoria, digamos, ahí empezó el fuego, se nos saltó por la carretera, y porque al principio pensamos, se nos salvamos, porque el viento es sur y va tirando el aire para allá, pero qué va, luego no pudo ser. Araban suterik ez, baina haize bolada gogorrek kalteak eragin dituzte Gasteizen. Apurtutako zuhaitzak, eroritako adarrak eta haizeak eramandako edukontziak izan dira kalte nagusiak. 124 kilometro orduko haize boladak zenbatu ditu Euskalmetek. Haize bolada gogorrek kalteak eragin dituzte Gasteizen. Apurtutako zuhaitzak, eroritako adarrak eta haizeak eramandako edukiontziak izan dira kalte nagusiak.
124 kilometro orduko haize boladak zenbatu ditu Euskalmetek, eta larrialdi zerbitzuek 302 gorabehera erregistratu dituzte. Haize bolada gogorrek eragindako arrisku egoerak artatzeko zuhiltzaileek, udaltzaingoak eta ertzaintzak abizu ugariri erantzuna eman behar izan diote. Guztira, haizearen ondoriozko 302 gorabeheraren berri eman dute Araban. Gauza korrela, gaur klima aldaketaren aurkako nazioarteko eguna da eta larrialdi klimatikoaren harira 11 telebistak herritarren ahotsa jaso du entzun. Munduekan bizeten dau. Bai, geure kulpi gaitik be bai. Azkanien geu gara horren eragileek, ezta? Eta zuta asko bai provokabek izen die. Osea, karo, azkanin horre dana da, ez? Bata bestin atzin dator, orduan situazio txarra be bai. Argi dago, aldaketa klimatikoa hori hortze dagoela, gero eta gehiago igertzen da, argiago dago aldatzen ari dela eguraldia. Ni akordatzen az gazte denboretan udan urtetako beti urteten ginela jertxe bategaz. Gero arratzaldetan beti freskau egiten deban. Gero eurila egiten da benean ez da lehen bezala egiten. Oin kriston trumuioak botatzen dabez, ekaitzak, da hori. Eta negua, baterak izenan etorriko dan. Egia da, urtez urte zuten asuntoa zorionez guri hemen inguruan ez jaku tokau, baina leku guztietan horrek ikusten diren ez zuteak bakarrik, ugaldeak, nitak baizeteak, olako gauzak, eta esan urte asko doazea, entzuten, hori badatorrela, etorri da, hemen dago, urteak da hemen daukagula, eta ez dut uste askorik egin alden guztia egiten danik. Ez bakarrik herritarrok kaleko jendeak, gauza batzuk egin aldi duzu reziklatu, bestea, aldanik eta argi gutxien gaztau eta hori, baina baliabideak gero eta gitxiago dira, klima aldaketa hemen dago, eta ez da erraza aldatzea, hau da kotxe elektrikoa hor daukagu, baina azpiegiturak ondo jartzen ez badira, gobernuek ez badute horren benetako apostu bat egiten, barritarrok gauzan dirik ezin dugu egin aldaketa horretarako. Esaten dutenez, dena okerreragoa joango da. Nik ez dut uste urtero joango dela okerreragoa, da aldakorra. Izango dugu, udak edo udazkenak batzutan gogorragoak, gero makalagoak, baina gauza bat kontutan izan behar dugu. Naiz eta uda oso gogorra da beroagatik, ikusi kontutan izan behar da keak eta zuteak. Claro, badakigu zute handiak izan direla eta lur hori berpizterakoan pasako dira 15-20 urte eta jarraituko dugu beroarekin. Orduan, hori konpondu baino lehen izango dugu beste zuteak. Orduan, egoera oso larria izango da. Ingurumenaren bueltakoak hala, ziurgabetasunak markatutako testuinguru batean, Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak iragarri du Eusko Jaurlaritzaren 2023rako aurrekontu proiektuak 14.000 milioi euroren langa gaindituko duela lehen aldiz. Bere ustez, aurrekontu ausarta eta antiziklikoa izango da eta 4 eurotik 3 gastu sozialetara bideratuko dira. El proyecto de presupuestos para el año que viene supone un nuevo paso para consolidar las bases económicas y sociales que nos permitirán afrontar un año muy difícil. Será un presupuesto que superará por primera vez los 14.000 millones de euros. Será valiente y anticíclico. Por una parte, mantenemos la prioridad social, destinando más de 3 de cada 4 euros a los servicios esenciales de salud, educación y protección social. Vamos a primar además la respuesta al reto demográfico y el impulso de la estrategia de emancipación juvenil. Por otra parte, vamos a seguir apoyando la reactivación económica y la generación de oportunidades de empleo.
Nueva Ekonomia Forumak bere hitzaldi sortari ekin dio berriro, eta azken urteetan bezala Inigo Urkullu lehendakariaren hitzaldiak ireki du denboraldia, ekonomia izan du gai nagusi, baina galderetan denetariko gaiak jorratu ditu. Autogobernuarena adibidez, gogorarazi du bihar 43 urte beteko direla Gernikako estatutuari buruzko galdeketa egin zenetik, eta esan du denbora horretan guztian estatutua ez dela betetzearen dinamika nagusitu. Bada Gernikako estatutuaren urteurrena ospatzeko, PSek ekitaldia egin du gaur Gasteizen, bertan Eneko Andueza idazkari nagusiak trukerako moneta beharrean kohesiorako tresna gisara aldarrikatu du estatutua, gehituta sozialistek euskal autogobernua eratu eta sakondu nahi dutela. Uko egiten diogu kontzeptu zahar eta sektarioari. Alegia, lurralde bakoitzak nortasun bakarra duela. Estatutuak euskalduna ulertzeko modu bakarra eraiki behar duela. Guk autogobernua defendatzen dugu. Nortasunaren aukera askea bermatzen diguna. Hori da erabakitzeko benetako eskubidea. Bakoitzak bere izateko modua aukeratu ahal izatea, bere nortasuna ulertu ahal izatea. Eskubide hori, gehiengoen jokoan ez ezik, gutxiengoen eta legearen errespetuan ere oinarritzen da. Nazioartera begira, Sunak, torien lider berriak, lehentasun nagusitzat du alderdia eta herrialdea batzea. 2020tik 2022 bitarte, ogasun ministro izandakoak irabazi ditu alderdi kontserbadoreko primarioak eta erresuma batuko lehen ministroa izango da. Haren hautagaitza soilik aurkeztu dute torien primarioetara. Horren bestez, Liz Trussen lekukoa hartuko du 2020ko otsailetik aurtengo uztailera bitartean, ogasun ministro izandakoak. Bihar da karguaren zina egitekoa, Charles Hirugarrena erresuma batuko erregearen aurrean. Alderdia zatituta dagoela eta erresuma batua atzeraldi ekonomiko batean sartzeko bidean dagoela hartuko du kargua, eta hain zuzen horri egin dio erreferentzia alderdi kontserbadorearen egoitzan egindako agerraldian. Hain zuzen, agurreko adierazpenean Trussek argudiatu zuen nazioartean eta ekonomikoki abagunea ezegonkorra izateak ez diola lagundu zeregin horretan. Sunakek azpimarratu du bere lehentasun nagusia, beraz, izango dela alderdia eta herrialdea batzea. Gurera bueltan, igandera arte, biak kanpesinako hainbat erakundetako ordezkariak izan dira Euskal Herrian. Emakumeak izan dira, batez ere, biak kanpesina ezagutzera eman dutenak. Euskal Herriko ordezkariak ordea, elikadura burujabetza hausnartzeko resistentzia haziak jardunaldietan izan dira. Hor besteak beste elikagaien prezioak izan dituzte hizpide, eta gurean gaur David Lopategi Bizilur elkarteko kideari galdetu diogu, zein diren uneko erronkak entzun. Elikagaien prezioak gora egiten jarraitzen dute, marka guztiak hautsi dituzte azken hilabeteotan, eta igoera horren aurrean, edo buruan, hobeto esan da, elikagai freskoak daude, hori esek izan direlako gorakada handiena jasan izan dutenak. Egoera testuinguru honetan, zein erronka ditugu aurretik? Bueno, erronka itzela eta erabatekoa da. Azkenean bi ekoizpen eredu ezberdin bien arteko talka dago, baina oso talka desorekatua. Alde batean badekogu ekoizpen eredu agroekologikoa, tokiko ekonomian eta tokian tokiko ekoizpenaren oinarrituta daudela, eta gero bestaldetik dagoela ekoizpen eredu globalizatua, erabat industrializatua dagona, erregai fosilen oso menpekoa dena, energetikoki oso menpekoa dena, eta aldi berean ere oso globalizatuta dagona eta elikagai kilometrikoak bultzatzen dituena. Horrek nora garamatza, azkenean ekoizpen eredu jasangaitz batera eta menpekora. Orduan, horren aurrean zer egin behar dugu? Daukagune erronkak eta ditugun alternatibak elikadura burujabetzak proposatzen dituen, eta azkenean egin behar duguna da ekoizpena berlokalizatu, Euskal Herriratu eta ahalik eta gertuen elikagaiak ekoitzi eta kontsumitu, ez da? Orduan, hori da, nik uste daukagun erronkarik handiena, eta gainera Ukrainiako aferak oso argi uzten dozkuena, ez da? Kanpotik zenbat eta menpekotasun gehiago edukin,
orduan eta faktore gehiago eragingo diozku eta horrek ekoizpenaren errentagarritasunan sekulako eragina dauka. Epatu dugu, azken egunotan izan zaretela kontaktuan Via Campesinako emakumeekin ere, arazoak eta erronkak berdintsuak dira, zer eman dute bilera hauek? Bai, egia esan da oso mankorra izan dira topaketak eta egin ditugun ekintza guztiak, batez ere erdietzi duguna izan da, etzai berdintsua daukagula, eraso berdinak ditugula, baina egia da gero testuinguruaren arabera hori kokatzen da eta hori islatzen da edo ondorioak oso ezberdinak dira, ezin dugu konparatu, egia esan da, ipar globalizatuan eredu agroindustrialak dituen kalteak eta dituen ondorioak hegoalde globalizatuan pairatzen dituzten egoerarekin, ezta? Baina bai egia da, oinarrira joan da eta behintzat ikuspegi erradikal batetik argi dagoena da, ekoizpen eredu agroindustriala eta baita ere sistema kapitalistan oinarrituta eta babestuta dagoena eta baita ere patriarkatua nola baita ere horre atzean dagoena eta hori guztiak ondo uztartuta lan egiten da bezanak badira etzai komunak eta horren aurrean geratzen zaiguna da artikulatzea borroka eta elkartasuna sustatzea eta baita ere zentzu horretan Via Campesina dinoen bezala borroka ere globalizatu. Azkenean tokiko alternatibak bultzatuz elkartasuna eta alternatibak ere globalizatu behar ditugu etzai globalizatu baten aurrean. Eta gero betetik, barkatu. Esan bai, barkatu. Ez diote, horren aurrean ere oso importantea dira eta oso garrantzitsuta jo dituzte horrelako topaketak, non hausnartu, baina ere formazioa sustatu, bultzatu eta ideiak elkartrukatu hori oso positibotzat jo dute hemen gurekin egon diren emakumeiak. Arabara bueltan, azterketa eginda Arabako mahastiak sormarkaren baldintzagiriak Europako araudia betetzen du. Horren bestez, babestutako jatorri deitura berriak oinarri legala badu Arabako Foru Aldundiaren eta Hazi elkartearen arabera. Ordea, Arabako mahastiak sormarkak ez du planteatzen euren baldintzagirietan Errioxako sormarka eta izendapen berriaren erabilera bateragarri egitea. Izan ere, Errioxa izena ez da dokumentu osoan aipatu ere egiten. Arabako mahastiak sormarkak lehenengo aurrera pausoa eman du. Eusko Jaurlaritzako behin-behineko baimena jaso du. Hala ere, berandu ailegatu da eta 2022ko uztak Errioxako izendapenarekin merkaturatu beharko dute. Prozesuak ez ditu espero zituzten epeak bete, baina atzerapen hau Abra elkarteak aurreikusi zuen. Teniendo en cuenta que el envío del expediente a Bruselas se retrasó muchísimo por parte del Ministerio, ¿no? Más de los meses previstos, casi 9 meses. Esto lo que hizo fue ralentizar el proceso de solicitud del permiso nacional transitorio que fue hecho el 7 de julio. Agosto, periodo vacacional, estaba un poco previsto que este año fuese muy complicado. Orain Arabako mahastiak sormarka berriarekin ardoa saldu nahi duten upategiak baimen ofizialaren zain daude. Eusko Jaurlaritzak argi utzi zuen behin-behinekoa zen aurreko astean aldizkari ofizialak jaso zuena. Ibilbidea beraz ez da oraindik amaitu eta Europatik baimena llegatu behar da. Arabako Foru Aldundiak eta Hazi Fundazioak aztertu dute izendapen berriaren baldintzagiriak. 6 urte behar izan dituzte dokumentua osatzeko eta azterketa horren arabera baieztatu dute baldintzagiriak Europako araudia betetzen duela. Dokumentuak ez du esaten Errioxako sormarka eta izendapen berriaren erabilera bateragarria izango dela. Izan ere ez da Errioxa izena aipatzen baldintzagiri osoan. Bertan zehazten da zeintzuk izango diren egingo dituzten ardoak, nola landuko dituzten, mahats bilketaren antolaketa eta upategietara nola eramango diren. Horrekin batera, lanketa prozesua ohiko teknikekin burutuko dela azaltzen da. Azkenik inguru geografikoa etaren ezaugarriak azpimarratzen dituzte. Gauzak horrela aurreikusita dago aste honetan Abra elkartea, Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza bilera batean elkartzea estatutuak eta araudia onartzeko. Baina dena ez da hain erraza izango, ostiralean Errioxako kontseiluak iragarri zuen bezala bidea oztopatu zuen.
Arabako Mahastiak jatorri zenaren sorreraren aurkako helegitea jarriko du Errioxako Kontseilu Arautzaileak. Iragarri zuenez, Jaurlaritzan eskaera onartzen ez badu, EAEko Justizia Auzitegira joko du. Ipar Euskal Herrira begira aldiz, 3 egunez Marieniako laborantza lurrak okupatu dituzte, eremu horretan aurrera eraman nahi den eraikuntza proiektua salatzeko. Gainera, larunbat goizean manifestazio jendetsua egin zuten Kanbon laborantza lurrak ezunki lelopean. Aurretik 70 traktore zihoazen eta atzetik 800 bat manifestarik jarraitu zituzten Marieniaraino. Udane Arbeo. 3 eguneko lur okupazioa egin dute iragan asteburuan Marieniako laborantza lurran defentsan. 100 lagun bildu dira Kanbon asteburuan urte askotako borrokari eutsiz. Larunbat goizean Kanboko kaleak bete zituzten manifestariek laborantza lurrak ezunki lelopean. Marienia eremuko laborantza lurretan Boigues Immobilier enpresak duen eraikuntza proiektuari aurre egin nahi diote herritarrek. Kanboko oposizioko nahi dugun herria taldeak FDSA, Jaieunes Agriculture LB laborantza sindikatuek, Lurtzaindi elkarteak eta Ostia sareak deitu zuten parte hartzera. Kanboko herriko etxean ekin zioten manifestazioari. FDSA eta ja sindikatuetako laborariak traktore gainean aurretik eta gainontzeko herritarrak atzetik Marieniako lurretaraino. Bertan amaitu zuten manifestazioa parte hartzaileek nabarmenduz kalitate handiko lur horiek babestu behar direla. Gure helburu nagusia da hazten gaituen 10 lugaren zaintzea eta etxaldeen mantentzea lugalde untan. Marieniako lujak lur biziki onak dira laborantzarako. Eta behin artifizializatu onduan, betiko galduak izanen dira. Eta ez dira gehiago azkurri emaile izanen. Lurtzaindi elkarteko bozeramaileak gaineratu zuen laborantzak beharrezko funtzioak betetzen dituela eta aktibitate ekonomikoa ere badela. Jatekoa ekoizten, paisaiak entretenitzen, bioaniztasuna zaintzen eta ere enpleguak sortzen. Sobera usu, ahazten da laborantza aktibitate ekonomiko bat dela ere. Kanboko Marieniako lurren defentsan jarduten duten eragileek ez dute amore emateko asmorik. 3 eguneko okupazioaren ostean dei egin diete herritarrei Boigues Immobilier enpresaren makinak iritsiko direnean horiek oztopatzera gerturatzeko Marieniako lurretara. Gaur-gaurkoz, Kadek, Lurtzaindiak eta nahi dugun herriak errekurtsoa abiatu dute Paueko auzitegi administratiboan eta egin berri duten helegitaren emaitzaren erne daude. Eta ezbaian diren lurrez Baztango alkateek jakin nahi dute zer jarrera duten herritarrek. Erdizko bazkalekuan Magnesitas Navarras enpresak egin nahi duen meategi proiektuaren inguruan. Horretarako, atzo Iruritan egindako prentsaurrekoan azaldu zutenez, Ibarreko ordenantzez baliatu dira eta herri galdeketak antolatu dituzte azaroaren 20-rako. Bestalde, Gipuzkoako Foru Aldundiak aste honetan hasiko ditu Tolosan N1 errepidean pantaila akustikoa jartzeko lanak. Babesak Gasteizko Noranzkoan jarriko dira, herrikide ikastetxearen parean hasi, aurrez jarrita dauden pantailei jarraipena emanez, eta Lizartzara doan G21-25 lotuneko estrukturan bukatu. Udane Arbeo. Gipuzkoako Foru Aldundiak aste honetan hasiko ditu Tolosan N1 errepiden pantaila akustikoa jartzeko lanak.
Babesa Gasteizko noranzkoan jarriko dira, Herrikide ikastetxaren parean hasi, aurrez jarrita dauden pantaila jarraipen amanez eta Lizartzara doan G2-3 lotuneko estrukturan bukatuz. Era berean ukitutako tarte osoan dagoen euste sistema ordezkatuko da, indarrean dagoen araudira egokitzeko. 1,5 milioi euroko aurrekontua eta 7 hilabeteko esekuzio epea du obrak. Datorren urteko apirila bukatuta egote aurreikusten dute. N1 errepideak trafiko handia du eta eguneko batez besteko intentsitatea 57.000 ibilgailutik gorakoa da. Gainera, hainbat herriren ondotik doan bide bat izanik, kutsadura akustikoa eragiten duela dirazi du bide azpiegituretako aintzane oiarbide diputatuak. Ildo horretan N1 ezarriko dituzten pantaila akustikoek Tolosak bere egoera akustikoa hobetza ahalbidetuko du. Eta pantailak euskaraz ekimenak, pantailaldia antolatu dute euskarazko ikusentzunezkoen kontsumoa sustatzeko ariketa kolektibo gisa. Pantailak euskarazko ikusentzunezkoen aldeko herri ekimenak pantailaldia egitasmo antolatu du. Datorren azaroaren 11-tik 18-ra herritarrak aktibatzea euskarazko ikusentzunezkoen kontsumoa sustatzea eta erakundeak arlo honetan mugiarazteko. Pantailan euskaraz, pantailan euskaraz, pantailan. Izan ere, urtean zeharreko zinema emanaldien 1% soilik da euskaraz Euskal Herriko zinemetan, streaming plataformetan euskararen presentzia ez da 0,1%ra iristen. Pantailan euskaraz, pantailan euskaraz, pantailan euskaraz, pantailan euskaraz. COVID-19aren izurriak hilgarritasun tasa altua utzi zuen EAEko zahar-etxeetan. Kutsatutako 5 adinekotik bat zendu zen gaitzaren ondorioz. Eusko Jaurlaritzak txosten batean bildu duenez, hilgarritasun tasaren eta zentroetako langile kopuruaren arteko lotura berretsi du. Aintzane Orbegozo Gipuzkoako adinekoen etxeen, ELA sindikatuko arduradunak, azaldu du ez dela ratioaren eta zaintzaren arteko lotura berresten duen txosten bakarra. Salatu du datu hauek txostenean bildu ostean ez dela egon inolako autokritikarik, hori egiteak zaintza sistema eredua kolokan jarriko lukeelako, hain zuzen politikariek nahi ez dutena. Entzun eguerdian Leire Regadas lankidearekin izandako elkarrizketa. Informe honek argitara ematen du langileek aspaldi salatzen ari zinetena. Bai, horrela da, guk ja 2019ko urte hasieran martxan jarri genuen kanpaina bat, deitzen zena zaindu nazazu gutxienez 2 orduz, eta egin genuen azterketa horretan, salatzen genuen oso denbora gutxi zeukatela eskintzen zitzaiela egoiliarrei, eta azterketa horrek esaten zuena zen, Bizkaian egoiliarrek jasotzen duten profesional guztien arreta batuta, 60 minutu besterik ez zirela, Araban eta Nafarroan 88 minutu eta Gipuzkoan 82. Eta gu kanpaina horretan eskatzen genuen gutxienez 120 minutuko arreta zuzena izan zezaten. Txosten hau, mahai gainean izan da ez, datuak argitara emanda zertarako balio beharko luke informe honek zure ustez? Guk uste dugu informe honek balio beharko lukela gaurko erresidentzetako eredua bera aldatzeko. Ze, argi ikusi da pandemiak, sistemaren gabeziak agerian utzi dituela, eta ez dugu hau elak bakarrik edo bertan lanean daudenak bakarrik ikusten, baizik eta
Gipuzkoako diputazioak egin zuen txosten batean ere, 2020ko abenduan egin zuen txosten batean, han adituek argi esaten zuten erlazioa ratioena eta kalitatearena hain zela erlazio handia, berrikusi egin behar zela, hau da, ratioak gehitu behar zirela esaten, bai. Baina ikusten duguna da, txosten hauek pasa egiten direla, bai, eta autokritikarik ez dela egon, ze autokritika egiteak zaintza sistema eredua bera kuestionatzea ekarriko luke, eta arduradun politikoek hori da hain zuzen nahi ez dutena. Egungo zaintza sistemaren inongo kuestionamendurik egitea. Gai honetan ere, aipatu zen legebiltzarrean titulartasunak ea zenolako ondorioak ekar ditzakeen ratioen inguruan, hau da, ea baldintzatzen duen titulartasun publikoa edo pribatua izateak langile kopuruan, zuek zer uste duzue edo zer ikusi duzue? Bueno, nik uste dut hemen ideia garrantzitsuena dela, mota ezberdinetako zentruak daude, bai, baina esan behar dena da, titulartasun publikoa daukaten zentru asko eta asko baita ere privatizatuta daudela. Eta hemen bakarrik emango dut datu bat. Adibidez, Gipuzkoan, Gipuzkoako lurraldean, finantzaketa publikoa 80%koa da egoitzetan, bai? Eta hau horrela izanik, 8% baino ez dira, diputazioa berak zuzenean edo organismo autonomoetan lan egiten duten langile publikoak. Bai? Beraz, 82%, langileen 82% Gipuzkoan privatizatuta dago. Beraz, informeak ez du hilkortasunari buruzko datu argirik ematen titulartasunari dagokienez, baina nik aipatu nahiko nuken ideia hau da, naiz da finantzek eta 80%koa publikoa izan, langileen 80% privatizatuta daudela. Ezin dugu ahaztu sektore guztiz feminizatua dela, hause, eta horrek zenolako lotura du, hain zuzen ere lan baldintzeekin eta ratioekin? Zuzena, ze hemen ez dugu ahaztu behar egungo zaintza sistema, bai lan zentrotan egiten dena, eta baita etxean egiten dena, emakumeen esplotazio eta diskriminazioan oinarritzen den sistema kapitalista, rasista eta heteropatriarkalaren baitan oinarritzen dela. Beraz, erlazio zuzena du eta esan behar da, enpresen mozkinak lanbalditzen prekarizazioarekin lotuta daudela guztiz. Gaurkoan Nerean, Amezo pentsiodunen mugimenduko kidea elkarrizketatu dugu Hamaika telebistan. Mezok nabarmendu du KPI errealaren araberako pentsioen igoera eskatzen jarraituko dutela eta baita 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ere, hala ere, kontziente da aldarrikapen hori moldatu egin beharko dutela epe laburrean prezioen gorakada orokorra ikusita. Mugimendutik ez gaude bat ere konforme, esaten dan horrekin, ezta? Eta gu jarraituko dugu KPI errealaren araberako igoera eskatzen. Eskatzen, erosalmena asko galdu da, eta, esate batarako, 1.200 euroko pensioa duen pertsona batek, 2000 igezko urtean, 21, galdu zuen 500 euro ingeru, ezta? 2022an, urtengo urtean, ikusiko dugu zelan aplikatzen diran gauzak, eta ikusiko dugu azaroan segertatzen den, baina erregulatzeko, KPI errealaren igoera hori erregulatzeko gure pensioei dagokienez, behar bada horrezta gongo ez dango erregulatze modurik. Horrela esan dute politiko askok. Horren hor, 1.200ko pensioa kobratzen duen pertsona bate, behar bada 1.500ko kantidade hori galduko du, 1.500 euro galduko ditu. Horren hor, erosmen almena oso bera doa. Eta nik esango nukena da, hori normalean hori esaten duten horiek dira, hain justu be, gehienatan, irabazi handik dituzten pertsonak, eta ordene, ez da nahi dute zama hori edo ardura hori beti geratzen da batzuen lepoan, eta normalean pensio edo soldata bajuen edo gitxien dituzten pertsonarengan. Nik uste dute ezin dela onartu inondik eta inora.
Mezok azpimarratu du 1.000 euro baino pentsio txikiagoa duen 10 herritarretik 8 emakumeak direla eta zehatzagoa adierazi du 75 urte baino gehiago dituzten emakumeen eta gizonen pentsioen artean bataz beste 30%ko aldea dagoela. Batzuk egin da eta bar, ez da. Gainera, estudio txikitxo batzuk egin da ditugu, bai erkidegonetarako eta bai Nafarroako, hau da, Hego Euskal Herrireko, 1.080 eurora zelan heldu, ez da, egon badago dirua, ez? Zein da egoera? Egoera da, esate batrako, 4 herrialdeetan, 222.000 lagun edo daude, 1.000 euroko pentsiona baino txikiagoa dutenak dira. 222.000 lagun. Horietatik, 10-tik 8 emakumeak dira. Argi dagoena da, hor, datu hori oso esanguratsua da. Pensionik eta txikienak, normalean, emakumeak dituzte. Eta bataz beste, esan daiteke, 65 urtetik gorako emakumeen artean, aldea izan daitekela 130%. 130% alde handia da. Eta batez be, 65 urtetik gorako pertsonaren artean, beste pensioniste batzuk ere, gaztea bat direnak ere, hor ere badago arrakala hori. Baina arrakala hori dago hor, eta batez be, adin handia duten emakume eta gizonen artean. Batez be, hor dago arrakala eriketan diena. Motibo asko gaitik, ez da? Eta gainera, pertsona horiek sarritan, eta datuak daude, zan edo eta dutana justifikatzeko, datuak daude, zeguk hau esaten dugunean, ni hona tornea zen bakotxean beti izan dut, ez da? Esaten ditugun gauzak eta datuak dira, datu errealak. Beste kontu bete, hazin gara egon, dana. Azpimarratu du jendea gogotsu dagoela kalera ateratzeko eta azaroaren 19irako Euskal Herriko eskubide sozialen kartak ditutako mobilizazioetan parte hartzeko deia egin du. Hona egiten dugu. Madrilera guk planteatu genuen, Euskal Herritik, estaduko beste herri eta komunidade batzutako plataforma eta jenteri, claro, Madrilera batzutan, joatia tokatzen zaigu, Madrilen, pensioen gainean, Madrilen erabakitzen dailalako gauza asko, eta lan erreformaren kontu guzti bertan dauelako, eta hor transferentzia asko egin bari dago. Nesta batzuk esan, asko lortu bala, eta bai, nire eritxete dago oso iritsi personala da, bai, transferentzia asko egin bari dago. Bai, joan ginen Madrilera, batu ginen, hainbe jente, joateko eta aurreko hileatan ibili ginen sinadura bilketa bat egiten, eta sinadura bilketa hori izan, KPI erreala eskatzen dugu, igoera erreala izan ditela, bai, KPI errealarena, ez bataz bestekoa subjazentia, reala. Gero, lan reformaren indargabetzea eta 3. izan zen, bat ere 3 eskakizunekin joan gara. 3. genero arrakala horrekin amaitzea. Hor, emakumen bizibilizazio oso argi egin zen, Hor manifestazio bat izan zen, Kallao plazan nabaitu gendun, eta eurreko pankarta izan zen, lehenengoa, emakumez osatuko pankarta bat, estaduko emakumeen ordezkarik egon ziren, eta nik uste dut arrakastatzua. Horrein gendun, sinaduraren Euskal Herrian 70.000 sinadura batu genituen, eta gero estatuen eta barzta. Egin genuen, medio neurrian edo langoa entrega simboliko bat, baina aste honetan justu ordezkaritza egongo da Madrilera kongresuan entregatzen sinadurak, eta horretan beharrituko dugu. Era berean, gehitu du pentsioak aurrekontu orokorretatik kudeatu beharko liratekela eta ezinbestekotzat jo du aurrekontuen aspektu soziala. Indartzea borroka ez delako egungo pentsioen aldekoa bakarrik, etorkizuneko pentsioen aldekoa ere bada, eta beraz prekarietatearen aurkakoa ere dela dio entzun. Esan idot, KPI erreala ez badut aplikatzen gure pensioetan, eske errenta pakto hori egiten digute, eta Europak esaten duen hori aplikatzen ari dira. Danok apuret emon behar dugula, eta bar. Zein da kontu, danok emon behar dugu, ez da? Iberdrolak ematen dugu? Ez dakigu, ez? Ez dakit, eskandalizatu egiten gara, pensioetan igoera planteatzen danean. Eskandalizatu, eta ez gara eskandalizatzen Iberdrolak, adibidez diot Iberdrola, hementxe bertan dagoelako, ez da? Bere presioatan eta argi indarrak horren beste igotzen dugunean ez gara eskandalizatzen. Egon barko unke protestatzen
burrukan, kalean, egunero, ez da? Bueno, ez dago. Eta gainera guk gure dugune da, inkluso Eusko Jaurlaritzagaz erkidego honetan, planteatuta daukagu, nahi duguna da ponentzia bat, ponentzia hori, baina ponentzia, klaro, indar politikoek erabaki behar dute ponentzia hori martxan jartzea eta gero horren ganean eztabaidatzea. Baina hori horrela baliz, eta ponentzia bat martxan jarriko baliz, guk eragile soziala garan neurrian aukera esango gunke eztabaidatzeko. Baina, bueno, sarriten holango guzek, eta horre konsejerotariko bate bezan du, ez da la momentua eta fiskalidadaren gainean behitze egin nahi dugu, baina, ez da la momentua horren gainean hitz egiten rasteko eta gauzak horrela daude, baina gu jarrituko dugu eskatzen eta kalian egoten. Bestaldetik, jai egun handia izan dute asteburuan Hondarribian, Jaizkibel konpainiaren 25. urteurrena ospatu asmoz loratzen jaialdia egin dute festa giroan ikusi. Mendela orden igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera eta urteurrena ospatu asmoz loratzen jaialdi egin dute iragan asteburuan. Egun osoko egitarauarekin Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak bildu dituzte Hondarribin. Larunbat goizetik hasi zute jaieguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri eman zuen ibilbide historikoarekin. Eguerdiko 12etan Gipuzkoa plazan elkartu ziren, Jaizkibelen sinbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egin zuten jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:00 ekitaldi nagusiari ekin zioten bentan. Azkenik de inglesa Nari Pinpilinpusis eta Merina Grestaldeekin eman zioten amaiera borobila egunari. Jaizkibel konpainiak igarotako urteak eta gero taldearen freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grina nabarmendu zen asteburuan Hondarribin. Aneleku ona Jaizkibel konpainiako kide izan genuen iragan astean 11 magazinean, eta adierazi zuen eman beharreko aurrera pauso asko daudela oraindik, baina loratzen jaialdiak berrindartzeko balioko zuela. Nola badugun orain larun batean alako jaialdia, bada ere bai forma bat indarrak hartzeko eta aurrera jarraitzeko, ez? Herriko udalaren eta instituzioen babes falta sumatzen dute eta 21. mendean oraindik dugun arazo honi aurre egiteko beharrezkoak direla gaineratu du leku honak. Eta nik uste hori dela arazo nagusienetako bat, ez? Kanpainak egin du bere bidea, jarri du energia, jarri du indarra, jarri du, eta izan du ere bai babesa, ez? Baina, instituzioena ez, eta azken finean, hori da, hau konpontzeko gakoetako bat. Bien bitartean Jaizkibel konpainiak lanean jarraituko du indartsu alarde parekide bakarra lortu arte. Hondarribiatik Tuterara zonifikazioa amaitzeko eskatu dute 100 lagunek asteburuan. Herriberako hiriburuan antolatutako manifestazioan salatu dute zonifikazioa diskriminazio iturri dela eta esan dute ari ordagoa jo behar zaiola justizia sozialaren alde egitea dela uste dute. Nafarroa osotik heldutako 1000 lagun baino gehiago bildu dira asteburuan Tuteran euskararen zonifikazioari hor dago egin nahian. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute. Manifestazio alai eta jendetsuan Herriberako hiriburuko kaleak Biba el euskera de Cortes Abera lemapean zeharkatuz. Euskararen legea diskriminazio eta desberdintasun iturri bat dela salatu dute. Azken finean euskara ikasteko aukera berdinak ematen ez dituelako nafar guztiei. Baina euskararen aldeko keinuak goizean goiz hasi ziren Ablitasen. Bertan, herrigorak hasiera eman baitzion Herriberan euskara sustatzeko kanpaina berriari. Elikagaiekin kutxak osatzeko auzolan erraldoia eta jarraian bazkaria. Gerora denok Tuterako manifestaziora batu bitartean. Manifestazioa deituriko Gordagoko antolatzaileen gogarazi zutenez pasaden urteko azaroan jaio zen ekimena. Nafar guztiek euskara ikasi, ezagutu eta erabiltzeko eskubidea oztopatzen dituzten legeak kentzeko eta aurrera egiteko garaia zela uste baitzuten. Manifestazio jendetsuan osotariko lemak entzun ziren eta haien artean tokero entzun Tutera euskaldun iragarri zen. Navarra Suma kontzertu bat egin alizateko jarritako oztopoi erreferentzia eginez behar bada. Horretaz gain Hordagok Herriberako PSN eta UPNren ohiko mantrei erreparatu egin ziren. Izan ere irakurketan argi utzena izan zuten ezin dela euskara, alemana, ingelesa
edo frantsesa bezain errespetagarria denik esan. 3 hizkuntza horiek ez bezala euskara Nafarroakoa delako. Nafarroa ezin daitekela euskara gabe ulertu, ez eta euskara gabe Nafarroa. Eta tutera Nafarroa bada, euskara ere bere hizkuntza dela aldarrikatu zuten. Dianatik Gardera, pasando por Altsasu, Pamplona y Tutera. Nafarroatik mugitu gabe bada besterik, auzolanean bat eginez udazkeneko kanpaina abiatu du Herrigorak Ablitasen adi. Hegoaldeko uzta Euskarari puska kanpaina abiatuko dugu gaur hemen. Urriaren 22tik azoraren 10 luzatuko den auzolan ariketa erraldoi honetan, Nafarroa hegoalde eta erdialdeko produktuz 3 zazki eskainiko dira. Herrigorak egiten duen papera bada pixkat arintzea, zonifikazioak egiten digun kaltea. 2013tik banatuko dira 1.600.000 euro zonaldeko euskalgintzarentzat. Diru hori lehen banatzen zen 8 ikastola eta zonaldeko AEK artean, eta orain dela 3 urte sortu zen agerraldia ekimena, eta ekimen horrekin ematen diogu herriari hitza, haiek eskatzeko zeintzuk diren zonaldeko beharrak eta haien herrietan zer beharrak dituzten ekintza berriak aurrera eramateko. Bertsolaritzan Alaia Martin izan zen pasaden larunbatean Elizondoko final aurreko saioko irabazlea eta Amurrioko saioan kantatzeko zuzeneko txartela lortu du. Kaixo Elizondo, herri xarmadun, kaixo ezagun, ta ez ezagun, gehien maitatzen dudan jokoan, jolasean nahi dut jardun, jolasean nahi dut jardun, ginen aurraren ilusioa. Lehorte garai hauetan buru, askorik ez da lugorri. Enpresa zijoan bide txarretik, baina zoritxarrau jakin dugu, egunkari bakarretik. 2 urte daude bota baino lehen. Eta kiroletan Euskal selekzioaren ofizialtasuna aldarrikatu dute munduko pilota txapelketaren hasieran ikusi. Aldarrikatzen dena da azken batean norberak norbere selekzioarekin jokatu ahal izatea, azken batean gurea den kirol honetan behintzat eta gurea den herriaren izenean behintzat liatu ahal izatea, eta gaur egun ez dago tamalez alako aukerarik, eta hori da berez aldarrikapen nagusia hori da. Esku dago beti instituzioen eta eragile desberdinen esku. Kontua da, horrez gain pilotariok ere gure partetik jarri behar dugula, eta ez duelako balio ez beti parekoaren begian jartzea, fokoa, eta orduan pilotariok ere nik uste bide bat izan litekeena, daukagun aukera behintzat indar egiteko da uko egitea, behintzat gureaz den selekzioarekin jokatzeari, eta hori da nik zabalduko nuken deia pilotarien, eta hortik aurrerakoa instituzioi dagoki. Gurean San Fermin Erremonte torneoko ligaskako lehen partida eskainiko dugu 11 telebistako joko zelaia saioan gaueko 10etan 11 telebistan eta 11.eusen.
Horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian bihar arte. Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxule eta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek.